Petra naiz, Alemaniakoa naiz, eta Sauerkraut mit Würstchen ekarri ditut. Nik Jule naiz, Rumaniako naiz, eta mitx egin ditut. Jesus naiz, Hernanikoa naiz, eta Gildak ekarri ditut. Nik Cayetana naiz, Ciudad Realekoa naiz. Bakalioa eta pastak ekarri ditugu. Ni Cristina naiz, Kolonbiakoa naiz eta ekarri du panpanaria. Kaixo, ni Carlos naiz, Txilekoa naiz eta Bazkaltzerra etorri naiz. Kaiola naiz eta nire izatean etorri naiz. Galiziakoa? Galiziakoa. Naiz. Gu Marokoko familia bat gara. Oiazkoa, arroz entxalada, oiazko saltza, kuskusa eta ogi betea ekarri ditugu. Ni Emil naiz, Nikaraguako naiz eta Nikaraguako pintxoa ekarri ditu. Ni Adama naiz, Senegalekoa naiz, Batzartzeko etorri naiz. Ni Dulo, Kataluniakoa naiz. Ni Joan, Kataluniakoa naiz. Ni Ramon naiz, Donostikoa naiz. Ekarri oiazkoa ekarri dut. Gu Saioa eta Davidkea eta Bea Nigeriakoa da eta nik Ibarrakoa eta Bazkaltzea etorri gea. Kaixo, gu Baiora, Jose Mari eta Mertxe gara. Birritx, Porrotx eta Marimototx pertsonaz jantzita. Euskal Herrikoak eta patata tortilla ekarri dugu. Pila, patata tortilla. Guazen denok batera, oz-ozik bazkaltzera, jarrairan ez bagean, beti osasunean. Ongietorri, adiskide berri, kalez kale eskola auzo eta herri. Naiz ezberdina den daukagun isla da, banez da bagara. Esto, arrazakeari, eskuak altxabelari, bostekoa lagunari, Ongietorri, adiskide berri, kalez kale eskola auzo eta herri. Naiz ezberdina den daukagun isla da, banez da